Arratsaldeon, gaurkun bertaratu zazten guztioi, eta ongi etorri udalen izenin 2019ko Senistebanetako kultur ekitaldira. Aurten, urte berezia da, izane, legealdi berri baten hasiera dau, eta korporazio guztian izenin agurtu nahi zaituztegu. Lehenik eta behin, eskerrak eman gaurko ekitaldi hau antolatzen lagundu diguzuen guztioi. Esten hartin, Amarnaka elkarteko ordezkarilei, urtekariko idazlei, urtekari batzordeko kidei, Senistebanetako kartele jaketako irabazlei, aurtengo erakusketa antolatu duzuen hoi, herriko menduei, eta orokorrin herriko kultur mugimenduan, zuzenin edota ziarka inplikatuta zaudeten guztiei, mila esker denei. Jesus Leonet Elizegik, gure alkateak, ekitaldia hasiko du. Nirea daukitza, Jesus. Arratsaldeon, ongi etorri Senistebanetako aurreko kultura ekitaldi honetara. Legegintzaldi berri bat hasi da eta 2019-2023ko lehenengo Senistebanak ditugu hauek udalbatzar berrian. Batzuek jarraitzen dugu udalgintzan eta beste batzuk gehitu zaizkigu. Eta guztien partez eman nahi dizuet ongi etorria. Era berean, gugan konfiantza jarri duten Oiartzun guztiei eskerrak eman nahi dizkiet. Hala ere, gaur Oiartzun urtekaria, erakusketa Senistebanetako karteleiak eta sarituak bereziki Senistebanetako menduak izango dira protagonistak. Zorionak guztioi. Oiartzun herri aktiboa da. Hori da herri honen gauzarik ederrenetako bat. Herrigintza ezinbestekoa da herri hau ulertzeko. Eta udalak errespetu izugarria dio oiartzuarrek sortzen duten aberastasun horri. Horren adierazle dira aurtengo omenduak eta txupinazua bera ere. Aurtengoan, Oiartzun eta Bretaineko Karaez herriaren arteko seniditza gauzatu dela 25 urte bete dira. Urte hauetan, bi herrien arteko senidetasuna indartu dugu. Gaur, seniditza posible izan zuten udalak, Jon Inarra eta Jean-Pierre Chedi alkateek egin zuten lana goraipatu nahi dugu. Horretarako, hemen ditugu Karaezko alkatea, Christian Troadek eta zenbat zinegotzi. Ongi etorri gure herrira eta Oiartzunen etxean bezala sentitzea nahi dugu. Oiartzun Karaez senidetza taldea ere zoriondu nahi dugu. 25 urte hauetan egin duten lanarengatik. Bihar udaletxeko balkoian izango zarete. Txupinazoa botatzeko ohorea eman dizue jai batzordeak. Beraz, gozatu momentu ederroi. Besteak beste, Pleno Aretoko hormetan ikusgai duzue aurtengo erakusketa. Hain zuzen ere, Oiartzun Karaez senidetzaren 25. urte hurrena. Horrez gain, gaur guk bereziki aipatu nahi dugu Pierre Elizondo. Isilean, nabarmendu gabe, lana egin duten ezinbesteko horietako bat zara, eta eskerrak eman nahi dizkizugu. Era berean, Senistebanetako sokadantza ere goraipatu nahi dut. Herriak eta agintariak eskutik ibili behar dutela irudikatzen duen dantza tradizioa berreskuratu zela 25 urte beteko dira bihar. Horregatik, 1984ko sokadantza berreskuratu zuen udal korporazioa gonbidatu dugu bihar gurekin dantzatzera. Ohore bat izango da beraiekin plaza partekatzea. Momentu aprobetxatu nahi dut, baita ere, herriko festak antolatzen dituzuen jai batzorde guztiei. Eskerrak eman, zueri eskerrak aurten ere Senistebanetako egitaragoa zabala dugulako. Eta zuen gatik ezpare, Senistebanak elitzateke posible izango. Bukatzeko, Senisteban hauetaz gozatzeko aukerik ez duten herritar guztiei besarkada bat. Eta bereziki, preso herritik urrunduta dagoen Joanes Larretxea eta haren familiari. Eta bestetik, honintza ostolazare gogoratu nahi dut. Irailean, 57 euskal herritarrekin aurkako epaitegia hasiko da. Eta tartean, gure herritarra honintza izango da. Animo eta babes guzti eskaini nahi diot honintzari eta ingurukoeri. Besterik gabe, gaurko benetako protagonistei emango diet pasua, baina aurretikan errespetuzko festa batzuen alde
Gora Oiartzun eta gora San Estebanak. Aurten urtekariak 59 urte bete ditu. Erraz esaten da, 59 urte. Baina zen olako sortea guria. Izan Oiartzun gure herrian, izan direnak eta zaztenak, urtero legez egin eta egiten duzuen ekarpenari esker, herritarrok ezagutu ez ditugun garaiaren testigu izatea, albideratu duzue. Aurtengo ere, urtekari mardula dugu. Herriko kulturgintzaren eta herrigintzaren ispilu. Dolores Unzain aizpurua elkarrezketatu du Jaione Ugaldeberek. Dolores, 1935ean jaio zen Iturriozko Anatxurin. Bere izeba baten kontuak berritu ditu elkarrizketan. Neskamearekin oheratzen zen apaiz batenak edo atxolorraren ingurukoak. Dolores umetan aitarekin nola aritu zen linea guardan kontatzen digu, eta aizate eskola garaikoak, hango lagunak, gogoratzen ditu. Anatxuri ondoko iturriaz ere gogoratzen da, eta Bilborak egindako eztei bidaiaz. Erdaraz ez omen daki Doloresek, eta gustura entzuten ditu Pello Zabala eta Jakoba Errekondo. Historiatalean berriz, kontu eta pasarte asko. Besteak beste, Olentzeroen laguntzaien taldeak 25 urte aurren bizitza alaituz. Orain dela 25 urte, Oiartzunen egintzen lehenengo intsumiso egunaren zergatia eta intsumiso mugimenduaren ezagutza. Oiartzun udalak bertako aktak euskera hotzean egiteko autua. Gurutze Berrik Menderdiz plater artean. Jule Irazu maestra aurrendaria. Kazabontarrak Oiartzunen. Oiartzun irratiak 20 urte. Peluko Dorrea. Oiartzuar emakumeak udalekutan. Karaez Oiartzun zeniretza 25 urte. Oiartzungo bigarren karlista dan, Maria Jarraren historioak agertzen zaizkigu horren interesgarria den atal honetan. Herriko zenbait seme-alabak beren berri ematen digute urtekariaren bitartez. Ane Asensiok, Katerin Artolak, Ramuntxo Zagarzazuk, Xixili Pikabeak, Eneko Gilek, Gotzon Isasak. Osasun pastoraleko taldeko emakumen lanare aipagai dugu orrialde horietan. Eta maitasuna erruz, Jon Zabalekuri, Zapori, Iote taldiak, kuadrilak eta Iturrozko lagunek dioten maitasuna. Kultura, kirola eta irakaskuntzari dagokionez, amakin bat artikulu idatzi dituzte herritarrek. Eta herriko eragilek, zein zein interesgarriagoak. Bukatzeko, argazki zarren atalean, aurreko mendeko Ergoien auzoko argazki mordoska ikusgai daude gure gozamenerako. Hortaz, ez dugu udarako plana osatzeko besterik behar. 2019ko urtekaria izango dugu, oheratzeko laguna, toalla gainekoa eta hamaka ondokoa. Udalak nahi du Oiartzungo bizitasunaren eta transmisioaren adierazle luzaroan izan dadila. Irudiek hitzek baino gehiago adierazten dutela esan ohi da. Esaera horri kasu eginez, aurten ere, udalaretoko paretak kolorez, laguntasunez, harremanez eta konpromesuaz jantzi ditugu. Karaez Oiartzun, bi herrien arteko zenidetza hitzarmenaren 25. urtetako ibilbideko erakusketa antolatu dugu. Eta gaurtik aurrera, San Estebanak irauten duten bitartean, zabalik egongo da guztiok patxadaz ikusteko aukera izan dezagun. Era berean, jakinarazi nahi dizuego, udala lanean ari dela, Oiartzungo ondarea jasotzen eta antolatzen. Ondare horretako zenbait ale ikusgai izango dituzue San Estebanek irauten duten bitartean. Hainbat ikusentzunezko proiektatuko dira etenik gabe areto honetan bertan. Eta orain urtero bezala, aurtengo San Estebanetako kartel lehiaketako irabazlei saria emango diegu. Etorri mesedez
Olaia Lasa zineutzea. Aksesitetatik hasiko ga, eta lehenengo aksetiza, June San Sebastian Sein. Bigarren aksesita, Naiara Mitxelena Etxebeste. Ehuntze sormen espazioan urtebeteko matrikula lortu dutenak Matxin Etxebeste Zanzberro eta Iker Dakosta dira. Etorri mesedez, Jon del Olmo, saria banatzea. Aurrera, Matxin, zuere. Iker ez datorri, mino emango jogu sarila. Lasai. Dakizuten bezala urtero Oiartzun honenan sarila ere ematen dugu. Aurten, sari honek bigarren sariarekin bat egin du, hain zuzen ere bigarren saria irabazi duena Oiartzunarra delako. Sariduna ondorengo hau izan da. Eneko Salaberria, González eta saria Olga Leibarrek emango jo. Aurrera, poliki. Azkenik, 2019ko San Estebanetako kartel lehiaketako irabazlea etor dalia mesedez. Fabian Iraola Poirote. Arroxa Lizazok emango dio saria. Eskerrik asko zuei, sarituei, eta baita lehiaketa honetan parte hartu duten guztiei ere. Mila 1953an, Frantziko Flogan zerrilan, jaiotako Oiartzunarra dugu Pedro Elizondo Oiartzabal. Guretzat, Oiartzunarrentzat, Pierre, Minetako Pierre. 50ko hamarkadan, Josepa eta Jose Angel bere gurasoek landuinago baten bila Frantzira joatea erabaki zuten eta Pierre han jaio zen. 2 urte zituela, Aitza eta amarekin, Arditxurri inguruan dagoen Ursoro eta baserrera joan zen bizitzera. Hala, Aiako harriaren magalean jolasten hasi zen Pierre txikila. 8 urte zituela, bizileku aldatu zuten, eta oso ezaguna zuen Arditurriko mineta joan ziren bizitzera. Bertan, bizitzaren alderdi kurdela eta xamurra ezagutu zituen Pierrek. Izane, bertako langileen lan baldintzak eta mina zulora egiten zituzten joan etorriak benetan gogorrak ziren. Baina aldi berean, haren ama Josepa langileen otorduaz arduratzen zen, eta bide batez, langileen egunerokotasuna alaitzeaz eta gozatzeaz.
Beti ere, Pierren laguntza prestuarekin. Oso txikitatikan, Pierre, patata zuritzen artista. Arditurri utzi eta Ergoinera joan zen. Han lanean hasi zen eta herria aldeagotik ezagutzen. Handik Oiartzunera etorri zen, eta Oiartzundik lehenbizi Euskal Herrira eta gero kanpora. Lanean gelditu gabe borondate hon eta eskuzabaltasunez bide ederra urratu du. Zertan ez ote dugu ikusi ba, Pierre? Meategitan sukaldari eta mehatzari. Ergoingo eta San Estebaneteko festa batzordetan. Auzo kalte eta girizi elkartetan. Menditaldean. Oiartzun kare zenidetzan. Langileen ordezkari gisa. Mirentzinen gidari naiz garbitzaile. Herri zaharrari laguntzen. Bitartekari lanetan baserritarrekin. Sagardo egunean, garagardo egunean. Herrigoran eskarak egiten eta saskia banatzen. Eta, barkatu zerbait ez dutzen bazai, Pierre, eta. Gaur gure artean dugu noski eta jakina, hona etortzeko, eskatuko dugu. Kaixo, Pierre, esan dago guztia egia alduk. Egia alduk esan dago guztia. Bai, gehiena bai. Seguro baietz, dena den, hemen esan dakoak ez dizkianik asmatu. Besterantzun, herritarrek kontatu digutena hiri buruz. Beakin lanitzea oso erresa da, edozertako prest do, Ergoingo referentia, asko matxe dugu, Oiartzun gure herriakin eta Euskal Herriakin konprometitua. Inoiz ez du ezezkoik esaten, beti prest, txapelak entzeko mouko gizona, laguntzeko beti prest, fundamento handiko gizona, beti ordo, laneako perezi gabekua, lagun ona, gizona parta, eskuzabala humila, euskal kulturan eta euskaran bultzatzailea, baserritarrak asko matxe dute, detailista humoretsua. Eta noski, etxekoak ez ditugu ahaztu behar. Bide honetan, zure ondoan egon direlako. Zure Andria, Rosa Maite, zure bi alabak, Eierne eta Jaiza, eta hainbeste maite dituzun zure bost bilobak, Aner, Aiara, Laiene, Xumar eta Dei. Hauek ere esan digute beti hor egon den eta dagoen pertsona zarela. Azken aldi hontan batez ere atxonan paperin. Lan horren ordain, Oiartzungo udalaren eta herriaren partez eskerrak eman nahi dizkizugu. Horretarako txapeldun bati txapela jartzea bezalakorik ez dago. Beraz, Jesus, berriz harriko alkateak txapela jarriko dizu. Bueno, Pierre, elegante zaude eta hitza zuria da. Ia zerbait kontatu nahi diguzun edo lasai. A ber.
Bueno, nik uste ja dena esan dutela, orduan deus gutxi daukanik hemen esateko, bakarrikan eskarrik asko eman denari, eta, bueno, udal alkate eta udal kontzajalari, eta baita ere, festako batzordeko kideari, proposatua izatean gatikan eta onartuak izatean gatikan. Besterik gabe, gora San Estebanak. Jesusek lehen esan bezala, 25 urte joan dira areto honetan bertan, Jon Inarrak, orduko herriko alkateak, eta Daniel Kotxenek, Karaezko alkate ordeak, Karaezen eta Oiartzunen arteko senidetza harremana izenpetu zutenetik. Senidetza harreman hori, 1984ko maiatzean sinatu bazuten ere, Karaezen eta gure arteko harremana desentelen ostikan hasi zen. Izane, hainbat eta hainbat ieslari euskaldunek Bretaña aldean aurkitu zuten babesa urte horietan. Hori horrela, 1983ko maiatzean, 2 autobus abiatu ziren Oiartzundik Karaez Aieka udalak antolatuta. 4 eguneko egonaldi horrek ezinbesteko bultzada eman zion handik urtebetera gauzatu zen hitzarmenari. Ordukoak dira Daniel Kotenen hitz hauek. Zuentzat, zuen nortasuna kezka garrantzitsua da, eta guretzat ere hala da. Europako estaturik gabeko nazioek elkartu egin behar dute, eta haien ahotsa entzunarazi. Estaturik gabeko herri europar horiek elkarrengana gerturatu behar dute. Eta ordukoak ere senidetza batzordeko Jose Mari Mendikuteren beste hitz hauek. Desberdintasunak desberdintasun, kidetasun asko dugu Oiartzunek eta Karaezek, Bretañak eta Euskal Herriak. Herri gisa ukatuak, gure hizkuntza, kultura eta nortasuna arriskuan, baina hala ere buru belarri lanean gure herriei munduan dagokien tokia aitor diezaieten. Herri gisa dagozkigun eskubideak aitor diezazkiguten. Aipatutako honen guztiaren berri emango digun 10 minutoko bideo bat eskaineko dizuegu. Eta
guk uste dut beak hasi zirela, eta beak esaten dute hasi gara. Ez dakit nola izan den, niola eta guztiz, importantzia edo garrantzitsua da gaur egingo duen ekitaldi hau. Gutun hau izantatuz, Karaezko alkatea eta Oiartzungo alkateak ulertzen dute bi herrien arteko senidetzan aurrera jarraituko dutela, eta bi herrietako biztanlean izenean lanean jarraitu behar dutela, bi herrien hurbilketa eta bakea eta eskatasunaren alde. Monsieur le maire, mesdames, messieurs les conseillers municipaux, mesdames, messieurs, je tiens tout d'abord à excuser Jean-Pierre Jeudi, le maire de Carhaix, qui n'a pas pu se rendre aujourd'hui, le regrette beaucoup. Mais à l'heure où je vous parle, il est grand-père et avec des problèmes de santé importants, donc il a souhaité être à côté d'elle au moment de la naissance. Donc c'est pour ça qu'il n'est pas là. Je voudrais bien en excuser, mais il est de tout cœur avec nous, en tout cas ici. Lau hizkuntzetan jarria dago, zuzuzten bezala, aitoeraz, euskeraz, frantzesez eta gazteleraz. Beak prestatu dute, lana guztia, guri errazten dute hori, beak ekarri dute, eta gaur sinatuko dugu bat hemen Oiartzunen, eta bihar, datorren hastian, zungo garago Karaezea, hango, aldakaten dokumentua bera sinatzera. Orduan, besterik gabe, hoixingo dugu. Hauxi da dena, nola bukatu dela. Hain noan dela 25 urte izango dira ofizialki zenitu ginala, baina lehenuztikane harremanak bazian, ez? Erabatekok eta bestekok eta batez ere independentzia taldeak eta ordenak batzabizten. Urte batean, herri batesunak Bretainako elektuai, diputado, alkate, konsejalai, invitazio bat intzioten Euskal Herria etortzeko. Eta beste ikusi nahi zuten, Arrasateoko kooperatibak eta Bilbaoko urgein, oidenak. Orduan zian, ez da gitu, eta mar bat lan, hogei igual, etorri zian, eta buelta oso ementzutenien aterretezuten Oiartzunen. Antolatu zen, bidai bat. Arafateko ni Oiartzun etorri berri nintzen, eta egun batzu egin nituen oso gustoa, eta bueltan etxera gintozela, norbaitek esan zian, frantzes pixkat iten dezu, eta bai, pixkat zen. Eta bai, ezke orain zenidetza antolatzen bada, Karaez eta Oiartzun, seguruna, udalakin izango zenidetza baino beharko da talde bat, pixka bat aurre eramango duna. Hora, funtzionamentu zen aparte udaletxea eta zenidetzak. Orduan hemen, udaletxea zune hasieran izun da lehengo bidaia haundila aratzeakin, bi autobusakin, baina, karo, gero, harremanetarako behar genuen komite bat. Zenidetzak komite bat, hoi egin, horregatik hartu genuen, eskei ez iguten hori esatea eta esan genuen baiez eta tira. Garaia hartan, Jean-Pierre Jeudi alkateak gine izunean zenidetza, lalei antiterroristako Leber, uste dizena zela, juezak ez du nahi zenidetza horitia. Eta alkatea enfrentatu behar izan duzun zeakin, Parisko juezoekin. Nire ustez bintza nahiko gauz interesgarriak, zeren ez da bakarra eman zen aukera Bretaña pixkat ezagutzeko, ez da Karaez bakarri, bero Bretaña barruan biltzen ginen, eta urtia min egiten zen orduan, diguatzen naiz hasiera batean bi autobus ere betetzen zirela. Herriak oso antzeko dira, eta estatuak, herriak estatu gabekoak, hizkuntzaren arazoak, medikastoak antiguan, kultura horroko
musika eta desberdina konparatu bere ingurupekin. Eta beste zerbait gogoratzezkotan izango nuke baita ere izan duzela garai hartan emakume bat oso lan asko intzuna. Britainia izugarri matezuna, Euskal Herria izugarri matezuna, eta batez ere Oiartzun bai, hona etortzen zelako eta izan, Maria Luisa izena, eta bere senarrakin interbentzio handia izan zen nio, zoritxarrez gaur ez dago hemen egintzen, eta orduan nik aipatu nahi dut berezekin lan asko entzulako eta ondo eta oso persona atsegina zelako, eta Maria Luisa hori batez ere gogoratu nahi dut berezekin. ritmora nire zure gure ritmora klika, korrika, klika gure ritmora klika, korrika, klika gure ritmora klika, korrika, klika gure ritmora klika, korrika, klika. C'est-tu mise mes dents vitrifères Arreda de bete gantre Lancé dentro en abaden A pesar presa que sabe Para no hotar para mesto Reda Jesu braisen dazon E padre belim bedam vuge Vinke los que
avant d'aguer. Urte hauetan guztietan, Oiartzun asko eta asko izan dira kara ezen, eta kara ez da asko hemen, Oiartzunen. Hitzarmenaren 10. urteurrena kara ezen ospatu genuen, eta Oiartzunen berriz 20. urteurrena. Gaur, gure artean hemen ditugu garai hortako alkatia Juanito Iñarra, Oiartzungo batzordeko kideak Pepi Mujika eta Jose Mari Mendikute, Karazko alkatia den Cristian Troadek, eta bertako batzordeko komiteko ere Bizen. Aurrera. Horri. Salud de Gemer Mat a Oiartzun. Ui. Eskarnez agartzazu ere, hiloko da alkatearen hitzak itzultzeko. Esango jogo alkateari polik hitz egiteko, eskarneko beto ulertu dezan. Alkatea, horri, hitza zuria da. Nola esaten da polik hitz egiteko? Si vous pouvez parler doucement, parce que je ne suis pas interprète, ni traductrice. Kaixo, débat en Nol, bonjour à toutes et à tous. Kaixo, arratsaldeon denoiri. Les images que nous venons de revoir sur l'écran Ikusi ditugun bideoa eta argazkiak sont extrêmement émouvantes et font vraiment très chaud au cœur. Oso unkigarria dira eta benetan bihotza ukitzen dit. Car regardez bien, regardez-nous. Ikusi, guri, ikusi. En 25 ans, nous n'avons pas changé. 25 urte pasatu dira eta ez gera aldatu. C'est 25 ans d'amitié, 25 ans de capacité pour le peuple basque et pour le peuple breton. 25 urte elkartasuna, laguntasuna, bai Euskal Herriantzat eta baita herri bretoiantzat, hau da, bi herrientzat. De se retrouver pour tout ce qui fait le piment de la vie, le sel de la vie, le plaisir de la vie. Hau da, elkartzia, une guztiak gozatzeko, uneko xaltxak gozatzeko, hau da, egunerokotasun hoi bizitzeko aldugun goxoen. 25 ans de partage, de culture, de sport, de loisirs, d'économie. 25 urte, azken finean ekonomia, elkartrukaketa bat, kirola, d'échanges linguistiques. Linguistikak, hau da, ezkuntza trukaketa ere bai, barkatuko diazute, nire itzulpena. D'amitié et surtout de solidarité. Laguntasuna eta bereziki gure arteko solidaridadea. Pour la liberté du peuple basque. Euskal Herrian askatasunaren alde. Vive le peuple basque, vive le peuple breton. Gora Euskal Herria eta gora Bretoi herria. Eskerrik asko, Cristian, eta orain hitza eman nahi dut Bizenti, lehen hor ikusi duzuen, aipatu den emakume horren pikotea gizona bera da,
Oso hasiratikan beraiek hemen egon dira hoi hartzunen, urtero etortzen ziren honi oporreta eta hitza eman diot ere Bizenti. Kaixo, Demat, bonjour à tous. Kaixo denoiri, denoiri. Fromedon, Templos Ornugen Varler, au Velet Tudondut, en Avezenama. Je suis ému, 25 ans après, à voir tous ces visages qu'on a bien connus, rencontrés, échangés, 25 ans après. 25 urte ondoren berriro ere oso unkituta nago ikustea zuen arpegiak, benetan unkituta nago. Templos Varnugen Varler, Matrezé, Christian Lavar de Skechinchen, Matré, Arbléon ne change de liou. 25 ans après, si l'esprit n'a pas changé, on peut dire que peut-être les cheveux se sont un peu blanchis. 25 urte ondoren, naizta gure espiritua ez dan aldatu, bai aldatu dena da gure hilean kolorea. Mais arpesazo poesus, eo echom beo ar vignoniez ag ar genskoazel etre karezo yertzun ag ar poblu euskarek ag Breiz. Mais ce qui est important, c'est que restent bien vivants et bien jeunes, bien forts, les liens d'amitié et de solidarité entre Karezo Gersun et entre nos deux peuples, basques et bretons. Azken finean, garrantzitsuena da, geratzen dela ondo bizirik, 25 urte ondoren, gure elkartasuna eta gure laguntasuna. Je pense et je veux remercier tous qui ont travaillé pour faire vivre nos langues, nos cultures et faire respecter nos droits. Ni ditut eskertu lanian ibilidan jende guzti hori gure nortasuna, gure derecho? Gure eskubideak landu duten hoiei guzti hori. Trugares braz donol eskerrik asko a todos. Hoi ulertu dutzute. Gora Euskadi, Gora Breiz, vive Bevet Breiz, Bevet Euskadi. Eta orain, mendikuteri hitz emango jogu, zerbait esan behar digu eta. Aurrera, mendik. Beharko berri emango dugu zuzu. Bueno, gazteo ginen alajaina, baina, nik lehenengo gauza eskertu nahi dut herri guztiari, jai batzordearen bitartez, guri aukeratzeagatik txafuera botatzea. Eta baita ere, gure taldekide bati, Pierri, zera, omenaldia egiteagatik. Gure meritua ez da, honek talde guztietan dabil. Orduan eskertu nahi nuke ere, gure taldean dauden gaztei egindako lanangatik. Azkenik bilar dago zea, ekitaldi bat, 12 plazan elkartuko gea, eta horre arizmendin handikan ekarritako eskultura, zenaditzaren ikurra, inauguratzeko. Eta, di diskursoa beti pentsatu dut dela hitzak esatia eta laburra izatia. Lehenengo baldintza bete dut eta bigarrena betetzea noa. Beak esan duen bezala, gonbidatuta zaudete denak bihar 12 plazan, elkarrekin jungo Garizmendira, eta bertan, Feliz, Garikoitz eta Pierrek bertatik ekarritako harri bat, Garizmendin jarri dena inauguratuko dugu, beraz, jai giruan inauguratuko dugu eta denak gonbidatuta zaudete.
Markatu. Orain alkatiak, Antxo Mendizabalek egindako sutar eskultura emango jo bertako alkatiari. Aurrera, xux. C'est Daniel Cotten que vous avez vu tout à l'heure en 1995 pour la signature, 1994 pour la signature officielle. Daniel, peut-être tu... Voilà. Daniel Cotten da, ikusi duzutena 1994an. On me dit que le premier basque qui est arrivé à Carhaix en 1984 est présent dans cette salle. Il s'agit de Koldo. Koldo da, 1994an lehen euskalduna Carhaixera joan zena. Koldo. Koldo? Non zaude, Koldo? Koldo, zerbait esan nahi duzuzu? Eto. Ega, Koldok ere zerbait kontatu nahi duguta. Aurrera, Koldo. Arratsalde on denoi. Esan, elkartasun handia jaso gendula. Gu iritsi ginen 84ean. Eta elkartasuna izugarria izan du zen. Hemen ikusi dezuen bezala Jean-Pierre Judi, orduan garai hartako alkateak, esatezun. Lagun euskaldunak ni badakit Espainian torturatzen dizuetela euskaldunoi. Eta orduan, ni personalki zor bat historikoa dakat beretoiekin. Beretoia portatu diren bezala euskaldunekin, euskaldun komprometituekin. Eta orduan, eskerrona bihotz-bihotzez besterik ez dakat. Mila esker dene eta mila esker zuri eskarne. Eta ekitaldia bukatzeko, zuei guztioi eskainita, Olarriko Xanti Leonetek eta Alazne Cruzek ohorezko kontrapasat dantzatuko dute. Etorri mesedez kartel lehiaketako irabazleak ere.
Argazki politi honekin bukatuko du ekitaldia. Eskerrik asko bertan parte hartu zuten guztiei, Lartoneko txistulaiei, Olarriko dantzariei, soinuan Aitu Zaztenei, indika, eta zuei guztiei on horbildu zaztelako. Jarraian, urtero bezala herriko tabernetatik ekarritako pintxukin mokadu bat eskainiko dizuegu. Eskerrak asko benei, eta gogoratu bihar Ilunabarreko zazpitarritan sokadantza dantzatuko dugula orain dela 25 urte ohitura hori berreskuratu zuten korporazioko kideekin batera. Segidan Oiartzungo Karaez zenidetza batzordeko lagunek San Estebanetako txupenazua botoko dute. Noski, han ikusiko dugu elkar. Ongi pasa festetan, gora Oiartzun eta gora San Esteban. Gora San Estebanak! A ber, entzun, barkatu. Mendikute zerbait esan Bai, esaldi bakarra. Ez gaude urte zarrian, baina ni desio badaukat. Ja, hemendikan 25 urtera berriro ekartzen gea hemen. Ondo pasa festak.